Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, hemen gaituzue berriro ere, udaberriko zenbagarren saioa, 43. saioa. 43, hirugarren denboraldiko 16. Osondo. Bueno, bi lagunari gara hemen, bi ahots entzun dituzue, Garbine Larrea eta Eneritz Arzalluz. Kaixo, entzule guztioi eta... Hori da, eta gaurkoan, saio kuriosoa ekarri dugu, nire ustez albiste benetan deigarria, ez dakit zenbateraino kezkagarria, baino deigarria bai ekarri dugun, eta da, gizaki guztiok ez dugulan natura maite, eta nonbait hirietan biofobia gorantz doalako. Orduan, zer den biofobia, ze ezaugarri dituen, ze ondorio dituen, non ari den gertatzen, guri galdera asko sortu dizkigunek, gure inguruan ez dugu olakorik antzeman, baina zantzu batzuk bai, orduan, ea zuek ere hausnartu ezazue, orain udaberria gora eta udaberria bera, udaberriaren liluraz, ari denean hizketan, jendea, denak ez dutela gustora entzungo hori. Eta ondoren udaberrian lan politak egiteko aukera ematen digun sendabelar bat ekarriko dugu, senda zuaiska bat esango nuke, intxusa. Eta intxusaren loreekin zer egin aipatuko dugu, baina albiste batek eman digulako hortarako izpide, albiste baino ikerketa zientifiko batek, eta ikerketa zientifiko hori osorik ez dugu irakurri, ni osorik ulertzeko gai ere ez naiz, baino bere abstrakta bai landu dugu, eta gero ekarri dizkigun bestelako antzeko artikuluak eta referentziak PubMedez ari gara, publikazio mediko batetaz, eta azalaren zahartzeaz ari gara, eta intxusaz, orduan, erabilera kosmetikoa emango diogu gaurkoan, seguru nago zuetako askori interesatuko zaizuen gaia dela. Gaurko sarrera nahiko motzean egitekoa iruditu zaidan, ik ja aipatu du, baino baieztapenak badin berriz esateko ainaindar, gizaki guztiok ez dugu natura maite. Zer da biofobia? Bai, badirudi, zortzeko txikian erantzui da zula uartxotan. Bai, ez? Sarrera nola egin pentsatzen da esan dinat, esan da bakarrik esaldia, gizaki guztiok ez dugu natura maite, eta, karo, noski. Ez. Bai. Biofobia. Baina inbeste. Gauza badun ez maite izatea, edo ez konektatzea, edo natura zaleak ez izatea. Ados. Fobia hitza jartzea hor, eta ja naturaren kontra egotea, beste kontzeptu bat iruditu zaidan, eta horrek emantzidan beldur gehiago. Zenik inguruan agian naturarekin hainbeste konektatzen ez duen jendea badinat, orain, naturaren kontra edo horrek ez zakinat, retxazoa sortzea beste... Hortazari gaitun, Hortazari gaitun, biofobia hori dun. Eta hirietan gertatzen ari den fenomeno badun, eta fobia hitzak adierazten duen beldur elementu, beldur komponentearekin. Hori ere esan beharraziago. Orduan, hau bitxia dun, deigarria, joandan urteko abenduko albiste bat dun, Suedian egindako ikerketa batetik abiatuta ekarri dinago albiste hau, Lundeko Unibertsitatean egindako ikerketa, eta Johan, bizen hau txukun esetari daukadan, Kegelberg Jensen ikerlariak egindako ikerketa badun, baina gero ikusten dinago, aurrerago albistean sakontzen goazen bezala, ez dela ikerketa bakarra, 200 artikulu zientifiko daudela, eta revisio sistematiko bat egina badagoela, ikerketa esparru bat delako hau zientzian, areagotzen ari den fenomeno bat delako. Orduan, hasiko gaitun Suedia hitz egiten. Biofobia definizio gisa dun kontrakotasun bat, beldur bat eta disgusto bat, esaten din.
Hiru hitzak, kontrakotasuna, beldurra eta disgusto bat naturarekiko. Eta gaur egungo gizarte hiritarretan areagotzen ari dena. Orduan, aipatzen din ingurune berdeekin kontaktuak galtzen doan neurrian ari dela gertatzen, eta honek ondorioak dituela osasun publikoan eta ingurumenaren konserbazioan. Jakintza edo uste tradizionalak esaten din, guk euki beharko genukela natura garela eta naturarekin bat egin. Konexio, nahi gabeko konexio bat edukiko bagenu ezela, ez? Hori dun, ezinbestekoa, ez? Eta hau iragarkietan ere horrela hainbat produktu saltzeko, ez? Naturarekiko konexio hau egiten duen, eta naturala esatea duen ona esatearen baliokide, eta... Baina, ez denontzat, ez? Orduan ikusten duen ikerketaren, ikerketa esparrua izan duen hiritarrak diren lekuetan, eta bereziki aurretan. Orduan, ikusi dizkinate beldur sensazioa, deserosotasun sensazioa, baina baita ere, ikesan duna retxaz hori, atzerako hori, zeren aurrean, animaliekiko, landarekiko eta espazio naturalekiko. Hemen adibideak ditun, adibidez, txori bat ikusi, lehiotik, eta pentsatzea txori horrek eraso egingo didala. Mehatxu badela, arrisku badela. Bai, ez nahunari txoria ezagutzeaz, edo zein txori ikusi, eta txori horrek niri egin aldidan kalte bat, ez? Hau da nire zaurgarritasuna, txori baten erasoarekiko. Gero, landaren kasuan duen, landare hau ukitu eta landare hau pozointxo ote da, landare honek azkure emango dit, kalte ingote dit, eta hau edatu egiten duen barazkietara ere. Eta adiez, barazki artean, insektuak ote dauden, o barazkietan ote dauden bakteria, nik uste dinat, trastorno obsesibo-kompulsiboaren mugatan dagoela, tokaren mugatan dagoela, eta higienearen gehiagizko, hiperhigiene bat ere ekartzen duela, hor zer dago bizirik, ez? Osea, ze bizi dago barazki hortan, garbitu behar dut, hor... Zer jango du nahi gabe, ez? Bai, eta ze kalte ingo dit. Beldurrezari nauneten gabe, ze beldur potentzial dauden hemen. Eta gero ikusten duen espazio naturalekiko, eta badun agorafobiarekin antza duena, baina ez agorafobia ulertuta jende multzo eremu zabalak, baizik natura eremu naturalak. Etengabe mehatxua ikusten delako, arbola artean baua eta pozikoa begira, etzekinat, eta arek irudikatukoen arbola atzetik aterako dela etzakina ze animalia eta berari eraso ingo diola. Biofobia gako hauetan, ulertu behar du. Beldurrean asko, ez? Asko, bai, beldurrean eta fobian eta gero antizipazio negatiboan, irudimen bat ten garapenaziagon, baino txarrerako egina. Eta horrek noski ansiedadea ekartzen din. Fobiek askotan berezko, bigarren mailan sortzen duten fenomeno hori, ez? Orduan, ikusten duen, eta atentzio eman zaidan honek, Jensen ikerlariak aipatzen din, hau ez dela urbanizazioaren fenomenoa. Urbanizazioak ez duela ekarri. Gehiago duela, pixu gehiago, gurasoen jarrerak. Hori lehen komentatu didan, eta hor sortu zaidan niri ere interesan, gurasoen gandik transmititzen delako beldurra hau, edo pentsatzeko modu hau. Hori dun, berak esaten din, aurrengan sentimendu negatibo hauek eta arriskuaren percepzio esageratu hau, haundi hau, aurrengan ez dela berezkoa, gurasoek aurrei emandakoa dela. Eta tendentzia hau areagotu egiten dela, hiri batean zenbat eta eremu berde gutxiago dagoen. Karo, ez palimago naturarekin kontaktuan inongo momentutan, edo ez da, askotan esaten duguna, ez palimadakin, ez letxuga hori nundik datorren, nundik ez datorren, letxuga horren artean topatutako batek emango din nazka, edo emango din beldurra, edo... Hori dun, eta gero dun baita ere, ez bereiz ez jakitea zer den putre bat eta txepetx bat. Eta dun ikusezintasuna. Edo landare pozointxuak ez ezagutzea, hau da ikusezintasuna naturarekiko. Ikusezintasun vegetala aipatzen dinagu, baina animaliekikoa ere horziagon, txori esatea eta ez jakitea bereizten zozo bat, mika edo bestelako txori baten artian, ez?
Eta bueno, hemen beldur hauek ez direla hutsetik sortzen da beldur hauen transmisio kate badagoela. Hau da, gurasoek sentimendu negatibo hauek eta arrisku pertzepzio hau aurrei eman egiten dietela, ez? Eta daukaten bizimoduak hori handitu egiten duela. Orduan, honek ikerketa 200 artikulu zientifiko sortu baldin badizkin, baziagon lehengaia ikertzekoa. Bai. Suedian, Japonian, Estatu Batuetan, baina munduan zehar biofobiaren panorama hau nola dagoen, ez? Berezik izaten dinate, honek ingurumenaren konservaziorako zailtasunak ekarriko dituela, jende honi bostajola zaiolako ingurumenaren konservazioa eta kontra ipiniko delako. Eta gero, gizakiarentzat bere babeserako edo onuragarriak diren hainbat espezien babesa ere arriskuan jarriko duela, negligentzia handitu egingo delako, ez? Olako jarrerak baldin badaude, ez? Orduan, arriskuaren alako pertzepzioa handia baldin badago eta norberaren osasunarekiko alako izua eta alako beldurra, pentsa pertsona hauek ere zenbateraino diren manipulagarriak, ez? Hemen ari gaitun bestelako elementu batetaz eta dun osasun mentala hitz egiten. Gero bestela zeharka aipatzen din baita ere, oso ondo dokumentatutako onurak daudela, naturan egoteak ze onura dakartzan, ez? Batez ere estresaren gutxitzea, baita ere umeen errendimendu eskolarra hobetzea, pentsatu biofobia duen hauek denak, hortik oso aparte daudela, eta onura horiek ez lituzketela baliatuko, ez? Eta honek azken batean esaten din 4 pareta artean bizi nahi duen jendea dela. Eta gero, batez ere, hartzen diren politika, sostenibilitate politikak edo konservaziorako politikak oztopatu egingo dituztela, eta horrek gizarte osoari bere zabalean kalte egingo diola, eta ezagutza ekologikoari ere kalte egingo diola. Orduan, horrek espazio berdeak behaiek arriskuan jartzea ekardezakela, eta baita hirietako biodibertsitatea pikutara joatea ere. Hain zuzen, evitazio eta ez ezagutza espiral batean sartuta dagoela jende hau, eta, benetako arazo bihur daitekela gizarte baten barruan, ez? Biofobia duen jendea, kopuru handian baldin badago. Orduan, komunitate zientifikoari dei bat egiten zion, politika arduratsuak hartzeko, enfoke, disiplina arteko enfokeak beharko direla, osasun mentalak barruan kontemplatuz, ez? Noski, egongo direla, ezberdintasun kulturalak eta ideologikoak, baina fenomeno hau gorantz doala, indarrean dagoela, eta kezkatik, ekarri dinat neuri sortzen dian kezkatik, baina baita ere, ikerlariei sortzen dien kezkatik. Egia du normalean albiste positiboak eta baikorrak ekartzen saiatzen garela, baina honek oso urrutira eramaten badun, da irudikatzen haste bali maiz nahiko distopia bildurgarri bat serie baterako ematen din. Iri bai, horra ematen. Belaunaldi oso bat ezidena, pixkat naturarekin kontakturik gabe eta natura mehatxu bezala ikusten. Ez hainbeste ez zaita axola natura, baizik naturaren kontra, wow. Ni gehiago beldurraren fenomeno hori ikusten dinat, jende hau zertaraino den zaurgarria eta manipulagarria, eta zertaraino bizi den gaizki ere. Beldur potentziala ikusten duelako leku askotan. Ez du horren erresa erabat natura ire bizitzatik alboratzea. Karo ez. Orduan, eguneko momentu askotan egin barko dinate fobia honekin aurrez aurre topo, ez? Nik honen etzekinat hemen sartuko litzateke, baina ez dinat inorra ezagutzen, olako ezaugarriak betetzen dituena, baina apur bat hurbiltzen dena, esango niken dela udaberrian. Bereziki alergiekin, hemen gramineak adibidez, oso arruntak ditun, sufritzen duen jende hau ezin duena kalera atera. Ta ezagutzen dizkinat naizta tratamendua eduki, etxe barruan bere burua egotera kondenatzen dutenak. Eta naturarekiko ez gramineen kontra, baizik natura eta udaberria, halako diskurso gogor bat hartzen duena. Eta, horri ikusi izan zionat, nik beraien sufrimendua ulertzen, empatizatzen dinat, ikusten dinat nondik datorren, baina bai olako beligerantzia bat, suntzitu daitezela landare hau edanak, eta bai ikusten dinat desesperaziotik, noski, Bai, norbere ezinetik. Ezinetik, eta segurasko ongi hartatu gabeko jendea delako ere,
sintomak kudeatu ezin dituena, ez? Baina ikusten denean naturarekiko alako pixka bat, kezka sortu izan didana. Orduan, etzekinat zertaraino ez duen esparru zabalean edo modu zabalean ulertuteko biofobia bat, baina bai akaso urtaro batean sortzen zaiena, eta ze pentsatu eman izan didana. Guk naturan segiko dinagu, naturaren alde, bai, hizketan eta naturako elementuak ekartzen, eta gaurko sendabelarraren atalean intxusa. Bai. Izango dugu izpide zuaiska. Zuaiska, hori dun. Zuaiska. Kontu zibili behar, zuaiska esan da bate pentsatzen din gauza txiki bat norberaren altuerakoa, eta 3 edo 10 metro bitarte hasitze badaba niretzat ja zuaitza, arbola, majo bat. Zertarako, intxusa. Bai, gauza askotarako. Gauza askotarako, ez? Itzegin dinagu ontaz ere. Bai, eta itzein go. Intxusa. Nik behin ikastaro bat eban inan, monografikoa, ikasle batek eskatuta, benga, intxusari buruz bakarrik egingo dugu ikastaro bat, benga, bai, egingo dugu, 3 ordukoa egin genian, eta utzin dizkinean, eman gabe beste hainbeste gai. Orduan, antolatu genian handik denbora batera, 6 orduko ikastaro bat, goiztarratxalde, eta hala ere gaiak sobratu egin ditunan. Behiraion zenbaterainoko ahala duen. Bai. Bueno, gaur, publikazio medikoen portal bat, web bat, horri begira jarrita hortik hartu dina eta albistea, PubMed, eta, honek esan nahi din, ari garela ikerketa zientifikoaz berriro, eta ari garela, ja ziurtzat eman litezken gauzetaz, ez? Ez garela ari irudipenetatik, eta ez garela ari neri funtzionatu dit, eta ez, ari garela, zer dauka kasu honetan intxusa Sambucus nigraren loreak, bide bat ez esan orain leku askotan dagoeneko loratzen ariko dela, Euskal Herriko klimaren eta altitudean arabera leku batzutan hasia, beste batzutan oraindik hasteke, baina entzuleak jakin dezala, bere inguruan askok ja loretan izango dutela, eta loratzear ere bai. Orduan, entzutera zoazten hau, jakin laster baliatu halko duzuen lore bat dela, eta horri buruz hitz egingo dugula eta erabilera bat eman ere bai. Kontua zer da? Hemen bi gauza behar ditugu, inglesa ondo jakin, eta formakuntza zientifiko euki. Ez bat eta ez bestea, ez tala ere hemen. Bietan erren, baina honek esan nahi din, baina, asko hobetzeko. Zer egin dinagu, itzuli eta saiatu, hau deszifratzen, zer esan nahi duen ikerketa honek, ez? Orduan, kontua duen, Sambucus nigra loreak nola egiten duen, lorearen estraktuak nola egiten duen UVB izpiek eragindako foto zahartzea, azalaren foto zahartzea, foto argiak eragiten duen azaleko zahartzea hau, izpi hauek ez kaltegarria direnak, bide batez esan da, onuragarria den izpi hauek eragiten duen azalaren oksidazioa, zahartzea, erradikal libreak, nola sortzen diren horrek eragiten duen zahartzea, baina baita ere inflamazioa, hori nola gutxiarazten duen. Orduan, niretzat gauza deigarria du nau, guk intxusaren loreari buruz hitz egiten dugunean, pentsatzen dugulako, berak dituen erabilera farmakologiko eta terapeutiko anitzen artean, katarroarentzat dela egokia, sukarrarentzat badela egokia, mukia kanporarazteko, infusioaz ari naune. Baina ez gaitun gaurkoan hortaz ari. Ari gaitun antizahartzeaz. Eta, hau dun, guri iragarkietan, askotan sare sozialteko iragarkietan, etortzen zaizkigun, publizitate horietan saldu nahi digutena, kremen bidez. Gazte, betirako gazte izatea. Beti gazte, hori dun. Berdin zaidan seruma, krema, berdin zaidan zer, baina hori dun propagandak guri agintzen diguna. Kontzeptualki ezun berdina azala gazte edo osasuntxu mantendu nahi izatearena, azala ez hartu edo gazte izan nahia. Hori dun. Eta hori, azalean ikustea hori, jarreran ikustea hori, hilean ikustea, erabat. Beti berdin mantentzearena, bestea dun,
kalteak arindu edo zaintzea. Bizitzea bera, Bai. Ez gaitun ari hemen ohitura kaltegarrietaz, ez gaitun ari tabakismoa, ez edo elikadura txarra, ari gaitun onuragarria dien eguzki izpiek azalean sortzen duten foto zahartzeaz, ez? Aldi berean lehen esan duguna, estetikaz ari gaitun, bai. Eta, badin bere garrantzia ere estetikak, ze horrek gure osasun mentalean edo egoeran ere eragina duelako, eta hori zirkulo handi badelako. Denon nahi dinago aurpegirik onena izan, eta ez dinatin horrezagutzen gehiago esolo zaiona bere bizkarreko azala aurpegikoa baino. Guk nahiago dinago orban bat ikusi bizkarrean aurpegian baino. Orduan, hemen... kontua zer duen, azalaren zahartzea nahita nahiezkoa dela, eta hemen krema miragarrietan nahi den guztia gastatzea daukagula, baina gastatu ingo dugula, baina onurarik ez dugula, oso nekez lortuko dugula, ez? Orduan, kontua duen, intxusaren estraktu bat erabili dutela, azalak, UVB izpi hauen irradiazioa jaso duen azal horren keratinozitoak ikertzeko, eta keratinozitoak ditun, keratina sortzeko zelula hauek, baina baita orbanekin zerikusia edo lotura dutenak, ez? Orduan, ikusi duen, intxusaren estraktu hau agente terapeutiko oso ona dela, foto zahartzea eta azal inflamazioaren aurrean. Orduan, erradikal libreen garbiketa bat egiten din, eta noski dosi dependientea dun. Orduan, zenbateko konzentrazioan erabiltzen den, eraginkorrago. Gero, ikusgarria egiten zaidan, inflamazioa sortzen duten zitokinak izaten ditun arazo azalean, eta hoien inhibizioa egiten duela. Eta hau ere importantea dun, azaleko gaitz askok fenomeno inflamatorioa dutelako, eta estresak berak ere ekartzen den inflamazioa gorritasuna, azkura, horrek degradazio bat ekartzen din azalean. Horri ere aurre egiten zior. Eta gero, ikusten duen, defensa oksidazioaren aurrean, defensa gaitasuna duela. Orduan esaten din, oksidazioaren aurreko gaitasun defensibo hau, ez dela gutxi estekoa, azken batean ari garelako esaten, radiazioak eragindako azal kaltetze zelular hori arintzea hortarako gaidela hori arintzea badagoela. Orduan, potentziala hau benetan handia dela, eta intxusaren estraktua kontuan hartu behar dela dermatologian, propietate hauek ziurtzat jotzen direlako, eta estraktu hau ere nahiko modu errexean egin daitekelako. Orduan, neri benetan oso albiste ona iruditzen zaidan, poz izugarri hartzen dinat, sendabelarreak egitena idatzitakoan jaso genuelako, Inglaterran erabiltzen den erabilera bat, ez? Bertan asko miresten dinaten landare hau, Inglaterran elderflower beste liga batean dagoen landare oso estimatua dun, eta bereiek insistitzen zeinaten azalaren tonua matifikatzeko gaizela, da tonu bateratu bat, orbanigabeko bat, gorritasunik gabeko bat lortzeko gaizela intxusaren lorea. Hori, etzakin ze garaitakoa da, nik 2021 batean jaso ninan, hau aurten ateratako PubMedeko ikerketa badun, eta hori frogatzera zatorren. Argi geratu ditu, intxusaren onurak, propietateak, zertarako den, eta orain betikoa, nola erabili ulertzen dinat, azalazari garenez, ukendua, oleatoa, azalean emateko zerbait egingo dugula, ez? Ez dela hau infusiotan... Hombre, edan daiteke, baina azalerako onurazari garelarik gaurrez, uste dinat, erabilera errexena serum bat izango dela, eta hemen nola denok pekatu hori egiten dugun, banitatearen pekatua, eta denok nahi dugun azal oso ederra duki, hortarako aukera bat emango dinagu, eskura daukagun landare batekin, ez? Gainera nahiko serum errexea esan duen lehen, ez? Saiatuko aldan errexena egiten. Ze horrela esan da seruma, Ez, gaina seruma dun gutxi gastatzeko gai bat. Orduan, gu kontuan eduki behar dinagu nahi ez eguzkiak eta argiak, eguzkirik gabeko egun lainatuetako argiak ere eragingo digula fotozartzea,
eta eguzki babesa erabili zeinez erabili ere eragingo digula, orduan, ez duen egunez erabiltzeko, baizik egunez hori nozitu edo jasan duen azal batik gauean ematen zaion erreparazio baliabide bat dela. Ulertuta lo dagoenean ere azalak bere erreparazio gaitasunak handitzen dituela. Orduan, serum hau egiteko oinarri oliotsu bat behar dinagu, ni olio ez niken kantitatea handi bat egingo, iruditzen zaidan 1 mililitro, 200 mililitro nahikoa eta sobra dela, kontuan izan hau mantentzea eta ez txartzea, ez dela inerreixa, orduan kopuru handiak ez egin, ez direlako egonkorrak izango. 1 mililitro hasteko adibidez interesgarria duen, kopuru polita duen, kontuan izan da serumaren botetxo hauek 30-ekoak izan ohi direla. Orduan olako 3 egitera guaztin, 3 baino pixka gehiago. Orduan, ikerabiltzen badun olio azido bat, oliba olio adibidez, pH azidoa duen olio bat, azalean ja gorritasun eta azkurea ekarriko dizkin. Egunero erabilita, epe motzean ez, baina epe ertain luzera bai. Orduanik, arrazoi horregatik alde batera utziko niken. Aldiz ekilore olio batek, E-vitamina asko duena, gure azalak behar duen vitamina bat, eta pH-a gure azalarena aldan gertuenekoa izan behar din, da honek badin, ez din pH astoratuko, eta ona erosten badun, ez erosi supermerkatuan mesedez, erosi kristalezko botila batean, ekologikoa virgin extra belarden da batean, botila txikia, eta horre egin dezakegu. Ordan hori serum asko egiteko dun, baina aukera ematea ziegon, gauza gehiago egiteko, ukenduak egiteko, krema hidratatzailea egiten dakienak, krema hidratatzailearen erdia, olio hau dun, oleato hau. Orduan, aukera aukiko liken hori dena egiteko. Gutxiago egin nahi duenak, nire ustez dudari gabe jojoba olioa aukeratu. Jojoba olioa dun, gure azalak duen berezko gantz edo babes horren antzik handiena duena, eta serumen formulazioan 180 gaur egun jojoba olioa erabiltzen ari ditun. Orduan, egin honiken jojoba olio on bat erosi, 1 mililitrokoa, bere prezioa din, baina serum on bat egitera guaztin. Horri ipini, landarea, 4 bat, hau da, ez pixatu, volumenea lan egin. Nahi izatera, 130, eren bat ere bai. Erdiraino ipini ezkero arriskua daukan, materia organiko gehiegi ipintzekoa, eta gero hori usteltu egitea, txartzea. Orduan, nik egingo niken landarea lehortu, loreak buruz bera ipintzen ditu lehortzen, paper baten gainean, kartoi edo izara baten gainean, eta ondo lehortzen zaigunean, lehortu berri, hau da indartsu dagoen landare hori, lorak atera, honek bere aterkierako estruktura bat din, lorea handi unbela erako lore badun, orduan loretxo horiek askatu, polen asko din, baina polen hori interesatzen zaigun, orduan ipini ontzian, eta hau eragin, mugiarazi. Orduan, gauza dun beratzen utzi beharko genukela hau, hilabete 40 egunean, gehiago ez. Hori eguzkitan jartzen baldin badun, eguzkiaren beroak ja beratuko din ondo. Eta jojo olioa ez din horren beste oksidatuko. Nik hau ez niken ilunetan neukiko, baizik eguzkitan, tartean behin eraginez. Eta, naizta eguzki gutxi izan, usteinat ondo beratzea badagoela orain, ikusten baldin badugu, hilabete 40 egun horietan, eguraldi txartxarra induela eta ez dela berotu, Maria bainoan, ordu laurden bat, gutxi, kopuru txiki badelako, pixka berotu egingo niken iragazi aurretik. Eta iragazi 2 aldiz mesedez. Hau da, kendu iragazki metaliko batekin landarea, baina gorazpian polena, zikintxoa, zakartxoa gelditzen ditun, hori berriro iragazi oial trinko batekin. Oialak ez erabili kotoizkoak eta lihozkoak eta ez dutelako ondo iragaziko, hemen bazekina dezela oso erromantikoa, baina oial sintetikoak, barruko kamisetenak eta oso trinkoak direnak, hoiekin filtratuko duen oso mantxo, oso nekez, eta hori duen filtratze on bat, bai? Orduan, olioa geldituko duen garbia, gardena, urtebetean kristalezko botila ilunean, alba da tantakaria edo goteroa duena hobeto, ez kutsatzeko guk, ez? Hori ipini, nik ez nioken olio esentzialik eta olakorik ipiniko, eta gauza dun, oherakoan aurpegia garbitzen dugun eran, ez? Ondoren, lurrun bat, zuzenean olio ez ematea. Ipintzea lurrun bat, hau askotan tonikoa dun, edo ustea azala erdieze. Posible dun azalean urarekin, garbitzen dunanarekin garbitu, baina azala ez utzi lehor, utzi ezetasun pixka bat. Ta gero seruma igurtzi. Eta ja baldin badakin,
arrizko guaxa eta hauetako bat erabiltzen masajea emateko, eta holako... Eta denbora balimadun hori dena egiteko, ez? Denbora, claro, pazientzia... Oera joan aurretik egin behar diren gauza denak egiten, etzakina, eta arratsaldeko 7:00 hasi behar dina. Bai, hombre, ikusten baldun bereziki aurpegi txarra dukanala, eta egiten baldin badun oso eskerronekoa, asko nabaritu dezaken. Orduan, guk aukera hortxe uzten dinagu. Orduan, kontu auken azal lehorraren gainean eman ezkero desoreka sortezakela, eta serun bat hobea dela ezetasun pixka bat dagoen lekuan. Orduan, askori esaten zienat, ipintzeko esprai, eta horla saltzen ditu, nire esprai batean hidrolatoak, adez larrosarena, oso derradun, edo kamamilarena, hori vaporizatu, eta ondoren igurtzi seruma. Eta seruma igurtzi horretik mesez eskua garbitu. Hau ere ezinbesteko pausua delako. Eta hori aurpegiak asko eskertzen din. Etxeago zertan egunero egin. Baina orbanak dituen batek eta egingo balu modu sistematikoan, antzemango liken. Orduan, bueno... Ja orbanak izan da ere bai. Bai. Bai, hor ikusten duen alako askotan, orban horren fenomenologia berritzen duan zerbait dela. Hau da, orban hori askotan ari duen intensifikatzen, beste berriak sortzen ari ditun, hau da, keratinaren fenomeno bat ari duen hor bizi arazten ez. Oso gutxitan gertatzen duen orban bakar bat isolatua egotea eta besterik ez sortzea. Orduan, bueno, niretzat ez duen adin kontu bat ere, gehiago duen azalak duen fenomeno bat. Joera, edo eguzkitan egoteko askotan ohitura eta elikadura ere, bai. Bai, eta noski gora bera hormonalak. Oso arruntadun, haurdunaldiaren inguruan sortzen diren orban hoiek, baina baita ere perimenopausian sortzen diren orbanak, eta hemen oso hitzatarra duen, baina lipofustina izeneko elementu bat duen, azalean gorantz ateratzen dena, eta, bereziki pazientzia izaten erakusten din. Orduan, nik uste dinat 1 mililitro serum, intxusa lore serum egiten baldin badugu, hori ez da saltzen, niak idala merkatuan ez da erraixa aurkitzen den gauza bat, norberak egin dezala mesedez, eta gero konta diezagula. Guk jakimina daukagu. Nik uste dinat aurten, hau besteri esan eta nik ez egitea ez duen polita, egin behar dudala. Venga, nire ere, ez dira daltu egisango, baina, igual animateko non. Egin gero, tratu bat. Tratu eginezkero hitza beteko dinat. Venga, hori, kontatu nahi baduzu eta egiten baldin baduzue guri nola joan zaizuen esperimentua, mendabikoitza bildu argia.eus elbidera idatzita, eta gogoratu, saio hauek argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan topatuko dituzuela, eta gustora itzuliko garela laster, kontu gehiagorekin, Garbin eta biok. Urren arte. Ondo izan eta zaindu. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.